Kaixo, hementxe gaude, egunon. Urte bat pasa da eta berriro udalak zozketatuko ditu txotx irikerarako sarrera bikoitzak. Iaz, 5 sarrera bikoitz zozketatu ziren eta urten 10 izango ditugu aukeran. Hasieran 10 izen horiek aterako ditugu eta gerora beste 5 izen itxaron zerrendan egongo direnak. Az gaitezen zozketarekin, zorte on guztioi. Lehenengoa, Karmele Ugarte. Ikusten da. Bigarrena, Eneko Arizkorreta. Hirugarrena, Izarne Zapirain Urdanpileta. Lierni Zinkuenegi Saizar. Hemen. Sergio Berrezil Arroyo. Aitor Romero Mújica. Iker Casado Arozena. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beste 3. Eduardo Alberdi Martín. Fernando Andrés Gascón. Eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta azkena. Zorte guztioi. Aitor Fernández Cabrera Aguado. Eta orain edukiko ditugu 5 itxaron zerrendan egongo direnak. Lehena, Lourdes Aramendi Etxeberria. Liliana Maneiro. Iñigo Aldalur. Peio Olazagirre. Eta Anjon García López. Eta hoxe, zorionak irabazi duzuen hoi, eta bertan elkarrekin ikusiko garelakoan. Ondo segi?